Arratsaldeon Juan Mari. Arratsaldeon bai zuri be. Hemen gau Sabinoaren Fundazioak indako esposizioan, baina gure jakin apurbet zuri pertsonalki zelako oroitzapenak ekartzen dituzu Sangerrak edo zure familia bizitakoak edo apurtzu bete hortik aber alba duzun konteu zer. Lehenengo da behin zure apaltasuna neuk zuzendu behar dut. Zuk esan duzu Sabinoaren Fundazioak egindako erakustaldia eta nik esan behar dut ez Sabinoaren bakarrik baizik Galdakao Gogora taldeak egindako erakustaldia. Benetan hori da egia eta egia beti aurretik. Ze gogorapen ekarten deustan niri gerrak. Zabekira, ni jaio nintzen 51. urtean. Horregatik ba ni gerra ez neban ezagutu, baina bai gerraren ondorioak. Ondorioak ezagutu nebazan gozealdetik, errazionamintua deitzen jakon esango dut antolaketa hori bizi neban neure etxean, bai azukerea hori oa eta guzti-guztia egoan errazionamintu menpean. Eta bai, hori da. Eta gero beste alde batetik etxeko gogorapenak. Neure gurasoenak zelango zapalkeriak sufritu behar izan, ebesan. Eta gero horrez gainera, 1977ean, eskondu nintzanean, nire emazte edo Andrearen gurasoek biek izan ziren espetxean egondakoak. Bakotxa hiru urtena, bat emetik arantza, beste erantza, espetxerik espetxe erabilitakoa, Puerto Santa Mariatik eta abar eta abar. Eta nire amaginerra ba, nire emaztearen ama, hiru urte 11 egun gitxiago, Saturranen egindakoa zorri artean, ulea a zero moztuta, eta makine bat, mespretsu, tratu txar, eta horrelakoak biziak izan ziren. Horregatik ba... Bai, onde ikusten da izarren harrian, ez? Zela? Izarren harria... Bai, hor ikusten da, bai, han ikusten da, eta nik uste dut eure kontatzeko eukienetik zatitxu bat bakarrik dala pelikula horretan azaltzen dana. Baina, klar, gogorapenak oso garratzak etortzen jatzuz burura, eta horrek egiten deutzu bihotz-bihotzez esatea, pertsona areek benetan omenaldi bat merezi dabela, oraingo honetan bebai eta etorkizunean be. Egun, dagoen egoerarekin eta memoria historikoa hori ematen ari zaion garrantziarekin eta zelan ikusten duzu. Jende gazteari zelan transmititu alzaio mezu hau. Bueno, lehenengo eta ben kontutan euki behar dana da, sasoi batean, bai fasiste eta fasisten ordezkoak izan zirenak, alegindu zirela, anorremen, bastar guztietan esaten, emeko bombardaketak eta zapalkeriak eta apurtzeko ekitaldi guztiak, gorriak deitzen eutzien arlo horrek edo alde horrek egindakoa ziren. Bueno, gaur egun batzuk bada usan dino. Bai, bueno, fasista bai, badagoz, bai, gure artean du, bai, anorremen badagoz. Baina dana alatik hori guzurro utz hori, gure egiak zapaldu edo behintzat lotzatu egin behar dugu. Eta horretarako honelako erakustaldiak beharrezkoak diren, zertarako gehien be gaur egungo gazteriak jakin deien gure herriko ondasuna, ongizatea, guk gaur egun hemen daukagun egoera hau ez dala zeruti berez jeusitakoa izan. Gure aurretik izan direnak makine bat eta makine bat sufrimentu jasan behar izan ebela, guk orain disfrutatzen dugun egoera disfrutatzeko. Eta horrexegitik, beste guzti asko gaitik bebai, baina horrexegitik nahiko da arrazoirik gaurko alako erakustaldiak egiteko eta emetik aurrera be honelako ekitaldiak antolatzeko aleginean izateko. Bueno, guk adibidez pentsatzen dugu bal erakustaldiak eta guzti ondo dagoela, baina gaztei hiltzeko, gaur eguneko gaztei, ba beste gauza batzuk ere jorratu beharko liratekeela, igual testu liburuak eta egi hori kontatu, ez dakit zelan egin leiken gaur egun, baina testu liburuak eta noz behinga naiz eta krisi aldi honetan ez da erresa izaten dirua ataratzea, horretarako dokumentalak egitea eta horrelako geuse guztiak helaraztea, hurbiltzea gaztearen gana, nik uste dut onuragarri, mesedegarri dela. Bueno, bai, lortzen dugun denon artean. Denon artean zalantza barik baietz. Ba, eskerrik asko, Juan Mari. Agur. Elkarrizketatzen. Zeuri.